Kaixo denoi! Pentsatu duzue inoiz, zifratutako mezu zahar bat irakurtzen saiatu zaretela, baina gakoa falta zaizuela? Bada, gaurko azterketa honetan horixe bere egingo dugu. Azken garaiak deskodetzen saiatzen den hitzaldi teologiko liruragarri bat arakatuko dugu. Nola? Bibliako 2 liburu konplexu eta misteriozuenak elkarrekin lotuz. Prest? Goazen ba eskatologiaren puzzle honetan murgiltzera. Mendeetan zehar mundu osoko adituek eta fededunek buru hauste handiak izan dituzte galdera honekin. Nola desblokeatu ditzakegu apokalipsiaren misterioak? Simbolismoz betetako tekstu hori ulertzeko gako bakar bat otetago. Bada, gaur aztertzen ariaren iturriak erantzun oso ausarta ematen du. Funtsean, liburu hori ezin dela bere kabuz ulertu esaten dio. Bidaia honetan 5 urrats emango ditugu marko trinko hau argitzeko. Lehenik, Danielen liburuaren garrantzia hitz egingo dugu, gero imperioen estatuaren misterioa argituko dugu, hirugarrenik antikristua eta 7 urteko tribulazioa ikusiko dugu, ondoren bitalde nagusien banaketa eta amaitzeko 1000 urteko erreinuaren etorrera aztertuko dugu. Az gaitezen. Lehenengo atala Danielen liburua eskatologiaren gako gisa. Islariaren ustez, apokalipsiak egitura kaotikoa duela dirudi, baina badugu ezinbesteko oinarri bat guztia argitzeko. Hitzaldiak bereizketa oso argi batekin ekiten dio azalpenari. Pentsa ezazue horrela. Danielen liburua ituntzagarreko profezia da. Zuzenean Israelko herriari zuzendua. Apokalipsia berriz, itun berrikoa da, Elizari edo gentilei zuzendua. Funtzean esaten diguna da ezin direla bata bestea gabe ulertu. Eskuineko eta ezkerreko eskuak bezalakoak dira. Biak behar dira txalotzeko, ezta? Puzzle beraren 2 pieza dira, garai ezberdinetan emanak. Baina hemen dator gauza interesgarria. Iturriak asko azpimarratzen du Danielen profeziak nahita eskutatu zirela. Zigilatu liburua amaierako garaira arte, dio testuak. Hau da, mezu hoiek denbora kapsula bat zirela literaliki. Mende asko geroago apokalipsiaren zehetasunekin elkartu ziren arte, misterio utz bat ziren. Logika esto honen arabera, apokalipsiak Danielen misterioa desblokeatzen du, eta Danielek trukean apokalipsiari zentzua ematen dion eskeletoa eskaintzen dio. Bigarren atala, estatuaren sekretua eta imperioak. Egitura hori hobetu lertzeko Nabukodonosor erregean amets famatura joango gara orain. Begiratu zenuen horrege, eta hor zegoen estatua handi bat zutik, estatua izugarri eta liluragarri bat, itxura ikaragarrikoa. Tira, imagina ezazue eszena, antxinaroko munduko erregerik boteretsuena izerdipatxetan esnatzen da amesgaizto baten ondoren. Eta zergatik, geruza anisteko estatua arrarroa hori ikusi duelako. Baina hitzaldiaren arabera, hau ez da osasua, giza historia osoa irudikatzen duen mapa zehatz bat da. Goazen materialak banan-banan ikustera. Urrezko buru distiratzuak Babilonia irudikatzen du, zilarrezko bularrak Medo-Persiar imperioa. Gero brontzezko sabela dugu Grezia eta azkenik burdinazko hankak Erromatar imperioa. Hemen ikusten duzuena gainbehera historiko bat da. Materialak beherantz goazen einean gero eta gogorragoak dira, baina balio gutxiagoakoak. Giza boterearen, moralaren eta egituraren narriadura adierazten du argi eta garbi. Eta horrela iristen gara puntu kritikoenera. Oinak eta 10 behatzak, hauek burdinaz eta buztinez osatuta laude, baina denok dakigunez burdina eta buztina ez dira sekula ondo nahazten. Funtzean honek azken erresuma olurtar ahul bat irudikatzen du, itxura zindartsua, baina barnetik erabat zatitua. Hitzaldiaren testuinguruan, hau da amaieraren aurretik berehala gertatuko den giza historiaren azken potere egu-struktura ez egonkorra. 3. atala, antikristoa eta 7 urteko tribulazioa. Hemen ikusiko dugu nola Danielen profetizaturiko azken garai hori zuzenen gainjartzengan apokalipsiako gertakari apokaliptikoekin. Fijatu taula honetan mesedez. Izugarria da islariak zifratua nola deskodetzen duen hemen, itun zaharreko kontzeptuak itun berriekin uztartuz. Danielen azken zapirogei eta hastea zuzenean bihurtzen da apokalipsiko 7 urteko tribulazioa. Danielek aipatzen duen adar txiki hori, zapaltzailea, apokalipsiko itsasoko piztia da zuzenean.
Eta astebete horren erdiko jazarpen gogor hori, 3 urte eta erdikoa, apokalipsiko 1250 egunetako tribulazioarekin bat dator zehatz-mehatz, mezu bera da, leku eta garai ezberdinetan emana besterik ez. 7 urteko aldi gogor horren bigarren erdian, piztiak erabateko leialtasuna exigitzen du. Nola? Bada 666 zenbaki ospetsuaren bidez. Ikuspuntu honek azaltzen digu nola sistema horrek gizartea erabat kontrolatzen duen, bereziki sistema ekonomikoa bajituz. Funtzean, leialtasunik gabe jendearen erosteko eta saltzeko almena ezabatzen du, bizirautia ia ezinezkoa bigurtuz. Garai honen pisu psikologiko eta materiala ikaragarria bezala deskribatzen ba. 4. atala. Bitaldeak, judeoak eta Eliza. Eszenatoki apokaliptiko honen erdian, aztertzen ari garen Marko honek bitalde nagusitan banatzen bu gizateria. Lehenengo taldea, ondarra deitzen da. Islariak hitz hau erabiltzen du, tribulazio handian zehar damutu, atsekabetu eta azkenean salbatzen biren israeldar espezifikoak deskribatzeko. Azalpenaren arabera, talde honek jazarpen izugarria jasaten du eta salvazioa lortzeko mendietara ihes egin behar dute eskutatzera. Sufrimenduaren bilez araztutako herri baten salvazio nazionala irudikatzen du honek. Eta hemen dugu bi taldeen arteko kontrastea. Alde batetik, ondarra, mendietan tribulazioari aurre egiten, baina bestetik, Elizari dagokion jantzi zurizko jendetza dago, nazio guztietako jendez osatua eta jainkoaren tabernakuluak babestuta. Eskatologia eredu honek, argi iradokitzen duena zera da, jainkoak bi salvazio eta babesbide ezberdinak eta bi patu ezberdin prestatu dituela talde hauentzat munduaren amaierako kaosean. 5. eta azken atala, 1000 urteko erreinuaren etorrera. Hau da, gaur ikusi dugun denboralerro osoaren benetako gailurra. Gogoratzen lehen aipatu dugun estatua arraro hori? Entzun pasarte indartsua hau. Eskugabe mostutako jarri batek estatua jo zuen eta jegatu egin zituen. Zer esan nahi du horrek? Bada, eskugabe mostutako harria jatorri jainkotiarra duen esku hartzia da. Harri horrek estatuaren oin auskor horiek gotzen dituenean, dena kolapsatzen da. Lurreko imperio guztiak, gizarrokeria guztia haizeak eramaten duen hauts bihurtzen dira une hortan. Baina suntsipen horren hautzetatik, zenbaki hau agertzen da argi izpige giza, 1000. Hau da, hitzaldiaren gailur teologikoa, giza historia kaotikoaren ondoren, 1000 urteko aro jainkotiar berri bat datorrela baieztatzen du iturriak. Aro horri 1000 urteko erreinua deitzen zaio. Baina kontuz, hitzaldiak oso argi uzten du hau ez dela metafora espiritual bat soilik. Kristoren lurreko erregealdi fisiko eta literal bata. Lurreko imperio guztiak ordezkatu eta benetako bakea, justizia eta ordena dakarrena. Burdinazko eta bustinezko mundu ezegonkor batetik, Mesiasak zuzenean gobernatutako egitura sendo batera pasatzen gara. Hori da giza historiaren benetako amaiera ikuspegi honetan. Beraz, laburbilduz, Daniel planoa bada eta apokalipsia eraikina eta historiak estatuaren faseak mendez-mende bete baditu galdera bat egin behar diogu gure buruari, baote gaude benetan burdinazko eta bustinezko behatzen garaian bizitzen. Giza egitura haul horren azken atarian egon gintezke, aztertu dugun Marko honek zalantzarik gabe hausnartzeko asko ematen du. Hurrengora arte!